Ez. Ziria sartu dizuegu. Ez dago gaizki. Bai, noski, bai, han ikusiko gara, noski. Agur, umeak etxera bidea dugu. Lagundu dezakezu honekin. Eta Ibanen piercing berria begiratu. Ibanen piercing berria. Zer da hori, Iban? Gezurrezko mingaina da, ziria sartu dizugu. Marrazki polita, umeak joan erosketak egitera. Ados. Eta eraman, hau zurekin. Sis pressed. Gaur egun zoragarria da. Hau esnea da, hotz dago. Apirileko txantxa eguna zoriontsu izan. Txantxa ona, Steffi, nolanai ere garbitzeko nintzen goazen. Erosketetatik besterik ez. Gozatu zure edaria, amona. Eskerrik asko, Maria. Ezustekoa. Espero dut Steffik gustuko izatea. Kaixo. Gelditu. Nola egiten duzu hori? Hau ordainekoa da, Steffi. Ondo harrapatu zaitut. Divertitu gaitezen pixka bat. Iban, Maria etorri ona. Zer berri. Gozatu ditzagun edari goxo batzuk. Ados. Eskerrik asko, Steffi, oso ondo ikusten da. Joko bat egin dezagun, azkaren edaten duena irabazten du. Ongi, noski. Goazen. 3, 2, lehen, az zaitez. Zer da, hau? Zer da hau, Steffi, zu egin duzu. Hau zure kontua da. Sorte on garbitzen. Hei, ziria sartu didazu, beraz, ez dut hau garbituko. Ez, zuk garbitu behar duzu. Egia esan, ziria bat daukat Ibanentzat. Nonbait hemen egon beharko luke. Hei, nahi alduzu izozki bat? Bai, noski. Errepikatu nire ondoren. Ongi, noski. Hei, Maria, hori nahi nuen ni. Ongi, nirea har dezakezu. Eskerrik asko. Zer da hau, Pampina da, ez zara barregarria, utzidazu nire jokoa egiten. Zer da hori? Nor zara zu? Alex, Steffi, eskerrik asko ideiarengatik. Goazen. Eman hau. Zer da hori? Ni naiz, Alex. Ni naiz, Iban, ez kezkatu.
Azkenik, pixka bat lasaitu naiteke. Aupa, aita, begira hau. Armi arma. Ai, ez horrela. TikTok iragazki bat besterik ez da. Iban, mesedez, ez nazazu honekin molestatu. Bueno, berdin du. Ye, harrapatu zaitut. Oso ondo, Iban, baina ez ahaztu hau garbitzea. Ondo. Ivan, Harappa. Jalastu nahi duzu. Horrek jarri K-Black. Ez dugu nahi. Eta kapela baregari hauek. K-Plat gustatzen zaizkigu. Semenoa. Ansia. Tatea. Elephantia. Gyur aita engana tuko dugu. Whoa! Yeah. Eskutatsaros. Aurrok, non zaudete? Ez dogogo ino hemen. Non daude nire aurrak. Non daude. Aurrok, begira. Zer dau. Ponpaketa etxe bat da. Ponpatu behar duzu. Ezin dut. Utsi Sayetson, Maria. Ongi. Ezin dut. Neskak atsi sayetsin. Opa, mutilak, bigaira zerdokiden. Whoa! Divertigarri gehiago daukat, begira. Gelditu. Eta nor dago goze? Bigaira Zerdokiden. Bai, gozo ze gara. Dai, cosa gara. Zeda benetaku pizza. Jesuhisku pizza da hapatu zaituzte. Aita Hungarian lerpra tuko dugu. Beyes. Gozen. Honda.
Zar Izaskia nahi duzu? Bai, Bada. Zur Izaskia prestego. eskerrik asko, Maria. Ez horregatik. Wow! Ideia. Awerai kitzaili batenzaku kichi bachi da. Baiez. Zerdao. Egin nahi dut zulatu. Bigaira, how? Zerbait aurkitu dut. Lagunak lagundu nazazu. Zerbait andia da. Lagandu. Zerda soinuau. Lagundu. Nor ezan du hori. Lagandu. Laganza behar du. Gozen. Lagandu. Atara dezagan lagandu. Ideia obeia dauka. Igari Zara. Denbora gehiegi behar du. Zerbait berezia behar dut eta badaukat hemen. Press zodit lagunak. Iru bi ba bultusa. Alex the Egeton Arizar Hor. Aha! Horio Beye da Bolsa Desagon Barriro. Ideia. Ez da mujitzen. Bigaira, Alex. Segurtasuna Lehenik. Ongi. Opa. Lanbi Kaina. Alet. Esquin Esker Salto. Ejinda. Ye. Yay. Talde lanak ametzak errealitate bihurtzen ditu. Taldelenik Ematsak Egiabai Hertzaditu. Zer da hau? Staffy, begira zer daukadan. Eba, eman ezazu. Ez nire da. Eman ezazu.
Eginda. Eta azken ukitua. Eba, etorri ona. Deitu didazu Stefi, hau niretzat da. Bai, Eskerrik asko, Stefi. harrapatu zaitut. Stefi, gelditu hor bertan, Stefi. Stefi, harrapatuko zaitut. Ez. Bai, angurri perfektua. Emango aldidazu apur bat. Bai, noski. Eba, engainatu nauzu. Harrapatu zaitut. Hauek dira Ebak gehien maite dituen jostailuak, eskutatuko ditugu pusiketan, dibertsioagatik. Lehenengo jostailua. Eba, etorri ona. Stefi, non daude nire jostailuak? Hor daude, haha. Zer? Bai, horiek nire jostailuak dira. Stefi, itzuli orain bertan. Ai, ez hona dator. Ai, Stefi, Eba, gelditu egin bakea, ez borrokatu. Barkatu, Eba. Barkatu, Stefi. Hori hobeto, neskak, ea. Neskak, bete ditzagun puxika hauek urarekin. Urrengoa. Urrengoa laranja da.
Zer egiten ari zara? Puzgarri, hau elkarrekin puztuko dugu. Puzgarri, hau elkarrekin puztuko dugu. Oso divertigarria izan da. Bai, primeran. Globo puztua lehertu dugu, bai. Eva, Steffi handiagoak izan gaitezen. Harrapatu nazazu. Divertigarria izan da. Goza dezagun apur bat. Eva, Steffi, Agur, aita. Agur, agur. beste egun divertigarri bat nire seme-alabekin Eva eta Steffi.